Arratsaldeon Goibiri. Arratsaldeon. Ia, zenbat urte dako zuz? 10 urte dakotez. 12 urte. Bale, erretzen zu? Ez, dut erreten. Ez. Da zure etxien nonok erretezan dauen edo erreten dau? Lehen bai, orain ez. Orain ez. Da suposik zauz? Bai. Bai. Zer espatzun gustaten zan? Useine. Useine molestatzen zan? Batan eta beratzen dara. Bale. Orain ikusi dube bai, jenti gerotarin jabazi dela erreten. Ezta? Zure edeko jentie, batzuk baia erreitzen da bila. Zetan pentsaten zu dala hori? Handizek ikusten dagoela konfumeten, da gero itxik probaten, gero zego Europa perfume, eta... Claro, eta berazkan independentzi baten zartzen da, ezta? Da, ez da ona, ez da zan bihar. Bueno, borduen, izuz esan bitzagun, ez da? Ez erre eta osasuntzu bizi.